Euron Xavier Elias. Haupa. Euron. Lehenengo galdera. Lehen sektoreaz informazioa, komunikazioa, bakarrikan notiziak ematea da, edo baita ere gogoeta bultzatzea, eta irizi kritikoa bultzatzea? Lehen sektorea oso berezia da. Estrategikoa, elikadura, ingurugiroa, lurrarekin kudeaketa, herrikoen bizitza, eta orduan oso importantea garrantzitsua. Orduan, lehenengo eta behin informatzeko formatuta egon behar da. Eta gero, informatzerakoan etikoa izan behar da. Hori garrantzitsuena da. Orduan berez kritikoa izan behar zara. Osa, importantea da, informatzen duena oso importantea da. Oso formatua, etikoa, eta orduan berez kritikoa izan behar da. Ze, claro, lehenengo sektorea dago, elikadura azken eslaboia da, oso manipulatua, askotan morroitzat hartuta, orduan laguntzen menpe motorizatua da. Monopolizatua bezala? Montorizatua dago, kontrolatuta. Orduan, prezioak bajuak izateko, laguntzak eman behar dira, baina nok hartzen du etekile. Erdian dago zenak. Orduan, asko jakin behar da, horren inguruan. Gero kontuz potere politikoarekin, ze manipulatu egiten da, klientelismoa modan egon da eta ez du dauela, ondino. Orduan, importanteana da etiko izatea. Beti gardentasuna, informatzerakuen, eta zentzu kritikoarekin, noski. Bazkarri asko, Xavier.